Kontrapaz. Euskara, jalgia di kanpora. Garaziko herria Benedika dadila. Euskarari eman dio behar duien tornuia. Euskara, jalgia di plazara. Berze jendek uste zuten ezin eskriba zaiteien. Orai dute forokatu engainatu zirela. Euskara, jalgia di mundura. Lengoaietan ohi intzan estimatze gutitan. Orai aldizik behar duk ohoria orotan. Euskara, abil mundu guztira. Berzeak orok izan dira bere goien gradora. Orai ura iganen da bertze ororen gainera. Euskara, jalgia didantzara.